aurten futbola oinarritik euskaraz atera dugu proiektua, barriro atera dugu. Ez da proiektu, ez da lehengo urtea, oraindela pasadan urtean bebai egitasmo honekin bebai egin genuen eta horren arira ba bueno ba aurten ere bueno baloratu dugu mankomunitatetik euskara zerbitzutik ba egitea proiektu hori. Kasu honetan guztira 32 entrenatzaile daude parte hartzen, Abadeinokoak 6, Berrizkoak 2, Durangokoak 12, Elorriokoak 4, Jurretakoak 4, Isurtzakoa 1 eta azkenik Zaldibarkoak 3. Igaz eskatu genduna esan, eragin handi zaukiteko eskolet beparte hartzia eta aurten aldaketa hori egonda eta bueno, egiz esan, ba entrenatzaile kopuruen behintzet, bai egin dau gora, ez? Igaz klubekin bakarrik egin zan lan eta guk esaten gendu txikitsu hauekin lan egiteko eskolak beparte hartzeko eta egiz da hori, igaz entrenatzaile kopurua igaztik aurtenera asko handitu dela eta hori eskertzeko da, ez? Eta hasieran, zentragu ginela pixkat, euskeriek hain mundu ergaldunetan honetan euskeriari sarrera bat emoten. Orduan lehenengo bi egunetan gehizen bat ibili ginen futbolan inguruko saio teknikoa lantzen eta iztegixe, euskal iztegi teknikoa lantzen futbolien. Orduan lehenengo pare bat egunetan gure artin ja normalizatu dugu euskal iztegi teknikoa futboleko munduen eta hortik aurrera aurrengo saio dana ja izen die bai ba gai teknikoa hauei buruz, bueno, teknika, o taktika, o prestakuntza fisikoa. Aurreko urtean, ba, igual, esperientzia esagaitik edo, ba, zentrago ginen Larrei klubetan, eta Durangaldeko hainbat tokitan, adibidez Durangon, batez ere oinarrizko futbola eskoletan irakasten da. Orduen, bueno, horretaz ohartu, eta urten indar gehiago indugu eskola kirolean, eta ba hortik lortutako emaitzak eta zabalpena, ez? Azken baten ba eskola pio bat sartu dire proiektuan eta bertako entrenatzaileak ba eskola horiek ordezkatuz kirolean arazo asko daudela euskaraz entrenatzeko, material oso gutxi dago, homologatuta dauden eskolak ez daukate materiala euskaraz eta ondorioz ba klaseak euskaraz emateko ere arazoak dituzte. Baina pizkanaka bagabiltzala egoerari buelta ematen, proiektu hau horren adibide da eta bueno, futbolarekin hasi gara, baina esan bezala lehen aipatu Davien moduen asmoa beste kirol batzuetara hedatzea dela. Bueno, horko ipilikaz aipatu dauen lan poltza dela eta nagoeratu ezkenen lan poltza ezkenen izango litzake berregintza kasu honetan enplegu eta sustapen ekonomiko zentroa dako gula, bazkenean horren bidez izango litzaketa azkenean, bueno, ba, goberatu azkenean diplomak azkenean dela, bueno, ziurtagiri kasu honetan, ba, bueno, ba, apur bat nun ziurtaitzen da azkenean parte hartu da biela, eta kasu honetan ez dela, ba, bueno, ba, esan dagoen moduan, ba, ez dela titulo ofiziala.